Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 4:00 18 minutu igaro diren honetan, Leganesek eta Realak Butarke futbol zelaian jokatu duten eSports Ligako 16. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Txuri-urdinek huts eta 3 irabazi diote Leganesi eta honen bestez laugarren garaipena jarraian erreskan lortu dute. Gogoratuko dugu, batetik Leganesek Errege Kopako partida irabazi egin zuela, Esteponaren aurka 4-5 irabazi zuten Madrildarrek penaltietan, Realak berriz, Konkenseren aurka luzapenean Brais Mendezek sartutako gol horren ondorioz, huts bat irabazi zuen, eta honen bestez, biek ala biek, aste honetan zehar albiste onak izan dituzte kopari dagokionez. Gaurkoa baina, liga zen oso bestelako partida, eta Hamaikakoak errepasatuko ditugu. Borja Jimenez, Leganeseko entrenatzaileak, hamaika jokalari hauen aldeko apustua egin du. Dimitrovic izan da atepean, lauko lerroan atzealdean Rosier eskuinegaletik, Javi Hernández ezkerregaletik eta Nastasic eta Sergio González atzealdearen erdialdean. Euskarri moduan aritu da Renato Tapia, zelai erdian lagundu diote Zizek eta Neiuk, aurreratuago izan da Oscar Rodríguez eta goian Miguel de la Fuente eta Diego García. Reala berriz 4-3-3ko ohiko sistemarekin irten da, Imanolek Alex Remiro izan du atepean, lauko lerroa atzealdean Jon Mikel Aramburu eskuinegaletik, Aien ezkerregaletik eta Agerde eta Igor Zubeldi atzealdearen erdialdean, Martin Zubimendi izan da euskarri moduan, Susicek eta Brais Mendezek lagundu diote zelai erdian, eta goian ezkerraldetik Sergio Gómez, eskuinaletik Takekubo eta goian Mikel Oiartzabal. Beno, esan daiteke hasieratik ikusi dela Reala partida irabazi egin nahi zuela. Ia, lehen da biziko 7 minutuetan edo bitaldeak elkarri, esango dugu apur bat, elkar ikusten aritu direla, ez zein intentziorekin edo zioa zen, eta jada ikusi da Reala izango zela, partidaren jaun eta jabe, baloiaren jaun eta jabe, eta Leganesek baloia zuenean, saiatuko zela goian, Miguel de la Fuente, Oscar Rodríguez eta jokalari hauen, Diego Garziaren eta jokalari hauen abiadura eta kalitatea baliatzen. Baina 14. minutuan iritsi da Sergio Gómezek baloi oso ona ipini dio, Lukas Susicek maixuki utzi du hankatartetik pasatzen baloia, eta Brais Mendez bigarren zutoinean iritsi da, eta Mosekoak ez du barkatu eta Realarentzat huts eta bateko emaitza jarri du. Merezita, eskuratu du Realak lehenengo gola, egia esan Leganes oso trakets ikusi dugu, atzealdean nekez salbatuko dira Madrildarrak aurtengo denboraldian, iruditzen zait atzealde horretan sekulako zuloak dituztela, gaurkoan Realak horiek oso ongi baliatu ditu, horrez gain zelai erdian ere nagusitasun handia erakutsi du, eta orokorrean kilima gutxi egin dizkio Leganesek Realari. Minutuak aurrera joan diren enean Realak jarraitzen zuen baloiaren jabetza izaten, egia da Leganes saiatu dela, ez, atzetikan irteten sekula ez, eta Renato Tapiaren utsunea eta asko nabaritu da, berehala galtzen zuten baloia, Realeko atzealdea oso erne eta irmo egonda erantzun behar izan duenean, askotan ezbaitu erantzun behar izan, baina orokorrean Txuri-urdinen atzealdea, Agerdek eta Igor Zubeldiak osatutako erdialde hori ikeragarria izan da. 30. minutuan, lehen albiste txarra jaso dugu, kasu honetan Aien Muñozek min hartu baitu, Aien partida ona egiten ari zen, orokorrean ezkerra egal horretatik eta asko igotzen, Realaren erasoan beste bat gehiago izaten, baina 30. minutuan min hartu du, eta bere ordez Javi López atera, espero dugu, Etxauriarrak ez duela ezer handirik izango, eta Javi Lópezen partida ere, gustatu zait, azken finean erasokor aritu da, baina atzealdean iruditzen zait oraindik ere falta zaiola zerbait, egia da Leganes gaurkoan ez dela izan hegaletik eta asko jokatu duen taldea, askoz ere gehiago jardundu esate baterako zelai erditik aurrera erdikaldetik jokatzen, Miguel de la Fuente eta Diego Garziaren bila, baina bestela horregaletatik eta gutxi aritu da, baina Javi Lópezi
apur bat erantzutea edo egokitu zaionean atzealde horretan, batzuetan ez du asmatu, ez du ongi neurtu, gorputza errazegi sartu diote eta ez dakit. Gero baina erasoan partida ona egin du kanariarrak eta gehiagorik gabe, beno bai, egia da hor Marko Dimitrovicek sekulako baloia atera diola Lukas Susic'i, ikeragarria izan da, hortxe izan du Realak bigarren gola eta partida ixteko aukera, baina Marko Dimitrovicen erantzuna benetan bikaina izan da gaurkoan, inolako zalantzari gabe Leganeseko jokalari onena, eta hori bigarren golean gero aipatuko dugu, baina iruditzen zait akats larri xamarra egin duela, baina benetan hor geldiketa ikusgarria egin du. Atxeen aldire iritsi dira, Reala gehiago zen, baina askotan gertatu izan zaigu ez, Realarekin nola lehen zatian askoz ere gehiago izan, partida ez itxi eta gero komeriak izatea. Eta bigarren zatian, berehala, Martin Zubimendik min hartu du. Dei, 49. minutuan izan da hau, Martin Zubimendik min hartu du, ikusiko dugu zer duen Uliakoak, baina oraindik ere mediku agiriaren zain geratuko gara, egia esan, espero dugu, gehiengoak kolpe bat izan daitekela esan du, espero dugu kolpe bat soilik izatea, bestela, Realak bai, zelai erdi horretan sekulako zuloa izango lukeela. Bere ordez Jonander Olasagasti irten da, jokalari erasokorragoa da, Olasagasti zelai erdian hor 3 jokalariak esan daiteke, behar bada Susic erdi puntan ipini dela, baina Olasagasti eta Brais ere erasokor, eta lehengoan esan nuen, Konkenseren aurka gustatu zitzaidala Jonander Olasagastiren partida, hor zelai erdian eta ongi maneiatzen du baloia, horrez gain zelaiaren 3 laurden horietan ere oso ongi moldatzen da, ongi ikusten du jokoa, ezkerraldera pase horizontalak ematerakoan eta oso fin aritzen da, gero zuloak erraz ikusten ditu, eta benetan Realarentzat oso jokalari baliagarria iruditzen zait, horri gainera gehitu behar zaio zelaira ateratzen den bakoitzean ez zenolako grina jartzen duen Donostiarrak. Eta Martin Zubimendi beste behin ere ez, Realaren iparrorratza izan da, egia da, gaurkoan Realak ez duela presio handia jasan behar izan, ez, Leganesek ez du bat ere partida ona egin, askoz ere talde apalagoa dela erakutsi du Reala baino, eta Martin Zubimendi gaurkoan behar bada ez da beste batzuetan bezain beste nabarmendu ez, Realak baloiaren irteera erosoago egin ahal izan duelako eta ez duelako hainbeste, edo ez delako hainbeste Martin Zubimendiren baitan egon. Eta Jonander Olasagasti beste behin ere partida oso ona egin du, etzen erraza, ez da inoiz erraza Martin Zubimendi ordezkatzea, baina berak ongi baino beto egin du, gainera huts eta bazioa zela, oraindik ere partida etzegoen itxita, baina atzealdean erne erasoan baloia eraman behartzenean eta fin ikusi dugu Donostiarra, eta benetan Olasagastiren partida ona izan dela esan dezakegu. Minutuak aurrera joan ala, Leganes saiatzen zen, ez, hor baloi geldi batzuk eta egokitu zaizkio, kornerren batzu, baina inolako eraginkortasunik gabe, horregia da, Miguel de la Fuentek bigarren zatian aukera bat izan duela, Realak hor behar bada hori izan da, Realaren partida osoko akats nabarmenena, hor baloia hartu du Leganesek, Oskarrek uste dut izan dela, ipini du, eta Miguel de la Fuentek jaurti baina kanpora joan zaio, eta eskerrak, kanpora joan zaion, eta 56. minutuan Zise kendu du, eta Juan Cruz atera, hor sistema aldaketarik eta ez duen Jimenezek, Ziseren partida, zer esan, ez, Leganes orokorrean nahiko ahul ikusi dugu, ideiari gabe, freskotasunik gabe, erabat Realaren menpe, eta zelai erdi horretan, ez du, distirarik ateratzeko aukerarik izan, gero baloia egia da, erasoan eta aritu direnean, nahiko fin aritu dela hor, baina orokorrean ez du partida ona egin, nik esan nuke taldeak orokorrean bezala. Bere horrez Juan Cruz irten da, baina honek ere ez du ezer aldatzerik
izan, hor erasokorrago jokatu nahi izan du noski Jimenezek, utxeta bat galtzen zioa zen, minutuak aurrera joan ala, baina ez dio funtzionatu. Eta gero, minutuak aurrera joan dira, Leganesek hori, Miguel de la Fuenteren aukera izan du, Realak ezin zuen partida itxi ez zuen aukerari, baina zelaian oso eroso zegoela esan daiteke, Imanoli leiho bat falta zitzaion, gaurkoan zorigaiztoko bi lesioren ondorioz leiho bat falta zitzaion soilik agortzeko, aldaketak agortzeko, eta ara non 76. minutuan Sergio Gomezek min hartu du, Sergio Gomezen partida ederra izan da, eta 11koan ikusi dudanean ere poztu naiz, lehengoan kopan ezbaitzen hasieratik izan, eta Ajaxen aurka, barkatu ez, Betisen aurka ere ez zuen hasieratik jokatu, eta okerrezpa naiz Ajaxen aurka ere ez, eta beraz, gauza positiboa izan da, egal horretatik erakutsi du ez, zenolako kalitatea duen, erdiraketak ipintzeko eta erdiraketak bere momentu zehatzean jartzeko oso jokalari baliagarria da, horrez gain ezkerregaleko jokalariei estaldura egiteko ere bai, behar baldin baduzu zelai erditikan baloia ateratzeko ere oso jokalari baliagarria da, eta gaurkoan batez ere erasoan eman diola esan daiteke Realari, eta bere ordez, Ander Barrenetxea irten da, 77. minutuan, Realarentzat baloi geldia, kornerra uste dut izan dela, Ander Barrenetxeari iritsi zaio aldaratzea, egia esan hor Leganeseko atzealdeak sekulako hutsa egin du, Borja Jimenez pentsatzen dut sutan izango zela, benetan intentsitate oso baxua erakutsi baitute jokaldi hori defenditzerako garaian, Ander iritsi zaio ezkerrera, eta honek ezkerrez bikain lotu du baloia sarean, eta egia esan hau Realarentzat albiste pozgarria zen, huts eta bi Leganes egiten ari zenerako partida itxita zegoela esan daiteke, eta 78. minutuan hain zuzen ere Realak beste aldaketa bat egin du, kasu honetan Xeraldo Becker atera da takeku goren ordez, gaur esan dugu ez, Realeak orokorrean ez duela distira handirik atera, ez du behar izan ere, partida ona egin du, partida serioa, batez ere atzealdean hor Zueldia eta Ager askotan noski Leganes bezalako taldeak oso talde vertikalak dira, euren aurrelariak eta asko bilatzen dituztenak, eta horiek kontrolatu egin behar izaten dira, eta horietan askotan burua uste gehien erdialdeko atzelariek izaten dute, baina gaurkoan Zueldiak eta Agerek hori bikain bete dute, eta takeku kutzi du zelaia, esan du gaurkoan ez duela distira handirik atera behar izan Nipoiak, bere ordez Becker atera da, Becker atera denean gustatu zaize jarrerarekin atera denez, behar bada batzuetan esaten baita huts eta birekin, aldaketa zara ez duzu, baina ez, Xeraldo Becker bai erasoan eta bai defensan laguntza behartzenean eta oso fin aritu da, eta horixe. Eta 79. minutuan, orain bai erasora bai edo bai joan behar zuen, Renato Tapiak kendu du, Renato Tapiak esan du, orkoan ez du bere eguna izan, Realak ere ez dio utzi, Realaren presioan ezinean ibili da hor zelai erdi horretan bera baita batean Leganesen jokoari erritmoa ematen dion jokalaria, edo Leganesen baloi irteteak lantzen dituen jokalaria, bere ordez Munirratera da, Munirratera denerako da, berandu zen, ez du aukerarik izan, Bartzelonako jokalari hoiak, eta horixe, Realarentzat da partida erabakita zegoen, eta da Leganeseko lerroak erabat hautsita zeudela, Xeraldo Beckerrek baloia hartu du, Ander Barrenetxeari egin dio pasea, Barrenetxeak Oiartzabali, Barrenetxeak jaurti, Dimitrovitxe gelditu, eta Mikel Oiartzabalek aldaratzean gola egin du, Eibartarrarentzat ere oso gol garrantzitsua, lehengoan penaltiz bai sartu zuen, baina hau are gol garrantzitsuagoa da, zergatik jokaldian sartu duelako. Ez askotan aurpegiratu zaio, Oiartzabali aurtengo denboraldian jokaldian gola sartzea eta konfiantza falta zebilela, bato gaurkoan gol hori, bigarren gola, ez da gizen gola duen, bigarren gola jokaldian bai ligan, eta benetan berri hori ere pozgarria, eta oso keinu polita nori
Aitor Zabaletari, ez gogoan izan behar baita gaur 26 urte Atletico Madrilek eta Realak UEFako partida jokatu behar zutenean hil egin zuten frente Atletikoko ultrek eta Mikel Oyarzabalek hortxe bi behatzak zerura begira jarri ditu, bera ere zerurantz begira jarri da eta Aitor Zabaletari hortxe omenaldi umil hori. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.